Gernika-Lumoko kulturretxeak eta bertako arteskolak lehenengo aire zabaleko pintura edo margo lehiaketa antolatu du oinarri hauen arabera. Lehiaketa 2022ko abuztuaren 7an burutuko da, igande honetan, eta arteskolako ikaslek antolatuko dute, kulturretxeak behar bezala identifikatuta. Ekitaldien ardatza Gernika-Lumoko foruen plazan dagoen karpa izango da, udaletxearen eta kulturretxearen aurrean. Lehiaketa honetan partea hartu ahal izango dute 18 urtetik gorako pertsona guztiek, beti ere eskatzen diren baldintzak betetzen badituzte. Kulturtxearen webgunean www.kulturagernikalumo.eu edo zuzenean bertako bulegoetan eman beharko dute izena. Parte hartzaile bakoitzeko obra bakarra onartuko da. Pintatu beharreko gaia Gernika-Lumoko hiribildu honetako hiri paisaia izango da. Paisaiak, txoko tipikoak, monumentuak, jendea eta bar. Teknika hauek erabiliko dira. Olioa eta akrilikoa, mihise eta akuarelaren gainean edo teknika mistoak, paper gainean. Parte hartzen duten artistek teknika eta joera estetikoen askatasun osoa izango dute. Euskarri desberdinak izango dira eta guztiak oinarrietan daude. Parte hartzaile bakoitzak nana, gidabaimena edo pasaportea aurkeztu beharko du eta 20 euroko kuota ordaindu beharko du izena emateko. Sigilatzeko unean gutunazala emango zaie kanpoko aldean duten parteide zenbakiaren eta bete beharreko fitxa batekin. Premia handiko kasuetan izan ezik, parte hartzaileak ezin izango dira lehiaketa eremutik atera. Lehiaketa goizeko 10:00 hasiko da eta ordu biterdiak arte luzatuko da. Amaitutako eta sinatu gabeko obrak inskripzioaren leku berean entregatuko dira. Antolatzaileak arteskolako ikasleen ardurapean margolari bakoitzaren kokapena adieraziko du mapa batean. Epaimahaiak ez du obraren egilea nor den jakingo eta haren zenbakia baino ez du puntuatuko. Ordu biterditatik iruretara. Epaimahaiak sariak esleitu gabe usteko eskubide izango du. Obrak ikusgai egongo dira lehiaketaren eguneko 9:00 arte. Urrengo egunetan abuztuaren 26 arte kulturretxeko erakusketaretoan egongo dira ikusgai lanak. Honako sari hauek izango dira, olio pintura akuarelan lehenengo saria 1000 euro, bigarren saria 600 euro, hirugarren saria 400 euro. Herriko artista baten obrarik onenaren saria 300 euro. Herriko izateak esan nahi du berton jaio edo bizi dena. Saritutako lana Gernika-Lumoko udalaren esku geratuko dira. Sariak banku transferentzia bidez ordainduko dira. Epaimahaia merito handiko artistek osatuko dute. Lehiaketan parte hartzeak seinalea ordaindu eta inskribatzean zehazten dena oinarri hauek erabat onartzea dakar.